Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsalde on guztioi, ja beroari agurra eman diogu eta gaurko eguna pixkat eguzki gutxirekin eta hodeiekin aurkitu dugun arren, saioarekin jarraituko dugu, asteko azken saio honekin, gaurko egunerako bi elkarrizketa daukagu programatuta, alde batetik Dori Lopez etorriko da, Nafarroako kultura zuzendaria da, eta Erriberako antzerki festivali buruz hitz egitera dator, eta bestalde Arantza Ibar etorriko da, etxonetako kolaboratzailea eta zinema estreinaldiei buruz hitz egitera dator, baina momentuz az gaitezen gaurko eguneko edukiekin. Gaurko eguneko efemerideak aztertuko ditugu. 1928ko uztailaren 26an, New Yorken, Stanley Kubrick zinema zuzendari ospetsua, 2001, edota The Shining bezalako filmen zuzendaria jaio egin zen. Urte batzuk geroago, 1953 urtean, Raúl eta Fidel Castro anaiek eta Abel Santamariak zuzendutako 160 matxinok Santiago de Kubako Moncada kuartelari eraso egin zioten, Kubako iraultzari hasiera emanez. Goazen orain gaurko eguneko titularrekin. Igandean udalaren ordezkari batzuek Baionara bidaietuko dute bertako zaindariaren jaietan Iruñearen eguneko ekitaldietan parte hartzeko. Horrela, Iruñeak itzuliko du Baionako ordezkariek San Ferminetan ustelaren 8an egindako bisita. Euro eskualdeak 450.000 euro ingururekin lagunduko ditu Nafarroak parte hartutako mugaz gaindiko 18 proiektu. Akitania Berria Euskadi Nafarroa proiektuen diru laguntzen urteko lehen deialdia da. Administrazioaren artxiboak Pablo Arnedo Peralen dohaintza jaso du, batez ere dokumentazio sindikala. Familiak Radio Tudelako funts historikoaren zati bat ere eman du. Ingurumenak eta Endesak hitzarmena sinatu dute Erronkariko elektrizitate sarean babestutako hegaztien elektrokuzioa eta talkak gutxitzeko. Egokitzea 5 kilometrotan egingo da, 28 dorre eta 36 kofaduratan. Erromatarren bainuetxe baten aztarnak aurkitu ditu Arantzadik Zalduan. Osasunbideko laborategiko teknikari espezialisten 31 plaza betetzeko oposizio lehiaketa deialdia ireki da. Izen emateko epea zabalik da abuztuaren 26 bitartean eta aukeraketa probak abenduan hasiko dira. 2019ko lehen seilekoko diru bilketa likidoa 1.525 milioi eurotara igo da, eta lana eta ekonomiaren bultzada hobetu du. Iruñeko arratsaldeak programazioaren harira Juarez taldeak kontzertua eskiniko du gaur O-plazan, arratsaldeko 8:30. Beno, orain gaurko eguneko portada nagusiak aztertuko ditugu. Diario de Navarraren azala aztertuta, Pedro Sánchezen argazki nagusi bat ageri da, atxekartuta. Sánchezen porrotak ezkerra urratu du eta Espainia funtziotan utzi duela azaltzen du egunkariak bere titular nagusian. Podemos, PP eta Ciudadanos Sánchezek gonbiatu dituela argitzen du ere Navarrak. Behekaldean, Óscar Alegria zinema zuzendari nafarraren argazki bat ageri da ere. Zinemagileak Venezian bere azken lanarekin lehiatuko da, Zumiriki. Alboko albistetan berriz, Nafarroako langabeen erdiak ez ditu estatuko prestazioa jasotzen. Eta azkenik, Santiago bidean 108 lapur eta eginiko lapur banda bat atxilotu duela nabarmentzen du egunkariak. Diario de Notiziasen portadarekin jarraituz, Sánchezen investidura porrot egin du Iglesiasekin akorde batera ezin iritsita titulatu du egunkariak. PSOE eta Podemoseko liderrek irailaren 23 baino lehen akordioak lortuko ez balute, hauteskundiak errepikatuko lilatekera nabarmentzen du ere Notiziasek.
bi politikarien argazkia ageri da, eta bakoitzak esandako esaldi nabarmenak ekarri dituzte portadara. Beste albistetan, Nairo Quintanak Tourreko azken etaparen garela izan dela eta Oier Osasunako taldeko jokalariak 2021 urtera arte berritu duela azpimarratzen du egunkariak ere. Beherago, Nafarroak 2008tik okupatuen zifra altuena izan duela azaltzen du Notiziasek. Bestalde, hezkuntzak 800 bitartekoen uda ordainduko lukeela adierazten du medioak ere. Foru Ogasunak 2018an baino 200 milioi euro gehiago jaso dituela azpimarratzen du komunikabideak. Eta azkenik, Tuterako lehen entzierroan sustoa egun dela aipatzen du ere. Gara egunkariko portada aztertuta, Sánchezek Iglesiasekin apurtu duela eta hauteskundeen atzerako kontaketa hasi duela nabarmentzen du egunkariak. Atzoko plenoko irudi bat ageri da, bi liderrak agerita. Editorialeko titularra ere ekarri dute azal nagusira. Sánchez harro baten porrotak amildegia gerturatu du titula ipini diote. Beste albistetan, langabezia tasa 8,8%ra Euskal Herrian jaitsi dela nabarmentzen du Garak. Gasteizko blusa eta nesken egunaren kronika bat dakar ere komunikabideak. Eta bestalde, Maristek barkamen publikoa eskatu dute denuntzetutako abusuak direla eta. Azkenik, ur sakonetan mineria lanak dakarren arriskuei buruzko erreportaje bat dakar ere Gara egunkariak. Berria egunkariarekin jarraituz, Sánchezek bigarren aldiz huts egin duela nabarmentzen du egunkariak, PSOEko lideraren argazki batekin. Inbestidura saioko bigarren aldian hautagaiak ez ditu beharrezko babesak lortu. Langabezia 8,8%ra Euskal Herrian jaitsi egin dela ere azpimarratzen du berriak ere. Mediterraneoko seriaren beste kapitulu bat dakar egunkariak, eta bestalde Johnsonek Brexit gogor batekin mehatxu egin duela adierazten du komunikabideak. Euskalen konterra hasi egin dela ere argitzen du berriak. Bestetik, 3.000 brusa eta neskek Gasteizko festen ataria aleitu egin dute. Eta azkenik, Baionako festi buruzko artikulu bat dakar ere egunkariak. Euskal Herria irratiko portadarekin amaituko dugu, zalduan Arrantzadik erromataren bainuetxe baten arrastoak aurkitu dituela azpimarratzen du medioak. Bestalde, Zerminek Sanferminetan irisgarritasun arazoak salatu dituela eta Itaroako zinema zuzendaritza epaile horrean eseriko dela nabarmentzen du komunikabideak bere azal nagusian. Zeroa lainotsu edo oso lainotsu egongo da, zaparada txiki ertaina botako ditu, trumoi ekaitzak izan daitezke bereziki goizean. Orduan zaparradak handiak izan daitezke eta haize bolada gogorrak edo oso gogorrak. Ipar mendebaldeko haize ahul bizia ibiliko da, temperatura maksimak asko jaitsiko dira. Larun batean zeroa oso lainotsu egongo da, zaparrada txiki ertaina botako ditu, baliteke trumoi ekaitza botatzea. Ipar mendebaldeko haize ahul bizia ibiliko da bolada gogorrekin ekaitzere muetan. Temperaturan aldaketarik ez edo gutxi jaitsiko dira. Igandean hobera egingo du eguraldiak. Eguna moteletik hasiko dugu eta ipar partean oraindik euri pixka bat egingo du goizean. Eguerditik aurrera berriz atertzera egingo du eta pixkanaka argitzeko joera hartuko du. Ostarte zabalenak barnealdean irekiko dira, bertan egunaren amaieran ia erabat oskarbi geratuko da zerua. Temperaturak pixka bat egingo du gora bereziki barnealdean. Gaurko albiste nagusiak azalduko ditugu. Atarrabiako albisteekin hasiko gara. Liburu baten gerizpean kanpaina antolatu du Atarrabiako liburutegiak. Aurreko urteetan bezala, liburutegi publikoa bere zerbitzua udal igerilekuetara zabaltzen du, abuztuaren 1-tik 30 arte. Zerbitzuok eskeniko ditu irakurketa gunea eta liburuen aldizkarien eta egunkarien mailegua. Arratsaldeko 4:30 8:00 arte iraungo du eta Martiket igerilekuetan izango da.
Beste albistetan, atari energetikoaren aplikazioaren aurkezpena egin da. Pasaden asteetan, Nafarroako hiritarren atari energetikoa aurkeztu zen. Guztion eskura dagoen aplikazio bat da hau, eta honen bidez Nafarroako gobernuko eraikinen gestio energetikoa ezagutu daiteke. Atarrabiak bere datuak gehitzen ari da momentu honetan, eta herritarrek aplikazio hau erabili ahal dezaten. Izan ere, udaletik aldaketa klimatikoa eragozten duten emisioak jaitsi nahi ditu, eta agenda 21 bitartez ekimen hau herriari luzatu nahi die. Tiebas herriko albisteekin orain. Uztaila eta abuzturako joan eta etorri autobus zerbitzua martxan ipini da. Biharko egunerako adibidez, Ledena eta Gares izango dira joan eta etorri honen zerbitzuaren helmugak. Datozen asteetan berriz, Lizarra, Agoitz eta Faiako festetara joateko aukera izango dute bidaiariek. Gaueko 12:30 aterako da autobusa eta goizeko 8:04 itzuli egingo da. 5 euroko kostua izango dute bileteek. Iruñeko albisteekin amaituko dugu albistegia. Igandean, udalaren ordezkari batzuek Baionara bidaietuko dute. Baionako jaiek bere azken eguna Iruñari eskainiko diote. Igandean izango da, usteleko 28. Ohikoa denez, udalaren ordezkaritza batek senidututako hirira bidaiatuko du Iruñaren eguneko ekitaldietan parte hartzeko. Ordezkaritzan, Ana Elizalde jarduneko alkate buru izango da eta udalbatzako beste kide batzuk ere izango dira bertan. Horrela, Iruñeak itzuliko du Baionako udalak San Ferminei ustelaren 8an egindako bisita. Gaur arratsaldean, Juarez talde nafarrak kontzertua eskiniko du O-plazan. Iruñeko arratsaldeak programaren baitan, zita berria Iruñean. Ostiral honetan, O-plaza epizentro kultural, artistiko, teknologiko eta iraunkorra bihurtuko da. Atxaldeko 7:00 gaueko 10:30 arte, aktibitate desberdinak egongo dira adin guztietarako publikoari eskenetakoak. 8:30 aldera, Juarez talde iruindarrak kontzertua eskiniko du. Bere 4. albumaren grabazioa hasi baino lehen emango duten azken kontzertua izango da hau. PSN, geroa bai, Podemos eta Ezkerra gaur bildu dira gobernuraketa negozatzeko. Eguerdirako programatuta dagoen bileran bildu dira lau alderdiak Iruñeko parlamentuan, Nafarroako gobernuko estruktura eta konposaketa negozatzeko. Ustelaren 18an egin izan behar zen bilera hau, baina PSNek bilera atzeratzea eskatu zuen. Gaur bildu dira azken puntuak negozatzeko. Ramon Alzorriz, PSNeko organizazio idazkariak txibiteren investidurarako gutxi falta dela adierazi izan du asteazken honetan. Amaitzeko, 56 urteko gizon bat atxilotu dute Iruñean farmazia bat lapurtu ondoren. Atzoko egunean, udaltzaingoak 56 urteko gizon bat atxilotu zuen Iruñeko Mendillorri auzoan farmazia bat lapurtu ondoren. Lapurreta egin eta minutu gutxira atxilotu zuen udaltzaingoak beste farmazia batean erosketa egiten zegoela. Beno, magazineko bigarren partira iritsi gara eta hasieran esan bezala elkarrizketa dauzkagu gaur. Orduan emango diogu paso gaurko lehen elkarrizketatuari. Dori López da, Nafarroako kultura zuzendaria da eta Herriberako antzerki jaialdiari buruz hitz egitera dator. Ondoren, Arantza Ibarra etorriko da, etxe honetako kolaboratzailea eta zinema estreinaldiei buruz hitz egitera dator. Erratzun kanpin baztan oporretan deskansatzeko eta ongi pasatzeko lau izarretako kanpina, ingurune zoragarrian eta lasaian. Hondarribi eta Donibane Loitzuneko hondartzetatik 3 ordu laurden eskaxera. Baztan kanpina 100 metro kuadroko 150 partzel esiak eta itzalarekin, apartamentoak eta bungalobak. Argindarra eta ure zornitutakoak. Heldu eta umentzako 2 igerileku, jolastoki, ostatu, jatetxe, supermerkatu, padelpista, petanka eta pinponarekin. Gainera, uztaila eta abuztuan aurrendako animazio ere badago. Erratzun, baztango bihotzean, baztan kanpina.
esaidazu nola egiten duzun lo eta deskantsatzen duzun edo ez esango dizut. Gure egunaren herena lo egiteari eskaintzen diogu, hori da komenigarria behintzat. Badakigu oso ongi gure egunerokoan fresko egoteko deskantsua ezinbestekoa dela, baita eguneroko aktibitate fisikotik errekuperatzeko ere. Ongi lo egitea eta giharrak eta adimenari atseden ematea ezinbestekoa da errendimendu gorena izateko. Lo egitean hartzen dugun etzanaldiak gure atsedenaren kalitatean eragiten du. Gainera, jaikitzerakoan izango duzun jokabidea aurreko gauaren deskantsuaren araberakoa ere izango da neurri batean. Buruz gora lo egiten baduzu, apneak izateko joera izango duzu. Aldiz, buruz bera lo egiten baduzu, bizkarreko deformazioak izateko aukera izango duzu. Azkeneko hau, guztiz komenigarria ez dena, gerrialdeko lordosia eta zerbikala areagotzen baititu. Eta bukatzeko, aldez lo egiten baduzu, kontuan hartu jarrera hoberena dela. Noiz erosi ohe malgukidun bat. Beti izango da momentu ona. Ez da zahartzarora itxaron behar, ez da lesio larri bat izatera ere. Egia da, horrelako ohe baten aurrekontua, ohe normal batena baino gehiagokoa dela, baina gure bizkarrezurrak zein prezio dauka. Egunerokoan, egon daitezken molestia horiek lo egitean ez gaizkiagotzea saiatu behar gara. Zeintzuk dira onurak? Hanka nekatuen berreskurapena, odol fluxuaren hobetzea, gerrialdearen eta sakroaren atsedena, zurrunka eta apneak desagertzeko laguntzen du, hiato herniaren arazoetan laguntzen du, besteak beste. Ohe malgukidun batekin gure koltsoiaren ezaugarriak hobetuko ditugu. Atseden sistema on bat, 3 elementu hauen kombinazioan oinarritzen da, koltsoia, somierra eta burkoa. Aukera on baten garrantzia. Dudarik gabe personalizazioa da giltza. Zure ohea modu egoki batean aukeratzeko faktore desberdinei kasu egin beharra zaie. Gorpuzkera, zure morfologia egitura, adina, temperatura giroa edo gorputzaren temperatura. Horregatik, konfiantza, profesionaletan bakarrik ustea ezinbestekoa da, beraiek izango baitira aukera hoberena hartzera lagunduko zaituztenak. Gauean etzanaldi erosoa mantentzea beharrezkoa da, egunean fisikoki eta mentalki gastatu duguna berreskuratzeko. Gure gomendioak. Bizkarraren mina askotan etzanaldi ez zuzenaren ondorioa da. Etzanaldi oker bat denborarekin lesio edo hernia bat izan daiteke. Minari aurre egiteko gure gorputzak posizioa aldatzen du, defentsa moduan, eta gertaera hau ez da egokiena. Ohean deskonektaturik gaude, koltsoiaren baitan. Morfologikoki, ohea gure gorputzaren moldea izan behar da. Helburua, loaldi egoki bat eta atsedena lortzea da. Kirol munduan ibiltzen direnentzat kontuan izan, ez dugula deus lortuko, egunez zainduz eta gauez edozein modutan lo eginez. Gogorarazi erreportajean ikusi duzuena eredu txiki bat dela. Konpromezurik gabe hartuko zaitugu, zuen zain gaude. Beno, esan dugun bezala, gaur Dori Lopez daukagu, Nafarroako kultura zuzendaria da eta Herri Berriko antzerki jaialdiari buruz hitz egitera dator. Arratsaldeon, Dori. Arratsaldeon. Zer moduz? Oso ondo, pozik lan. Bai? Oso lanpetuta egitu zaitugu? Bueno, bai, jaialdiak lana askatzen du eta gero beste afera batzuk ere baitu, baina bai, oso gustora. Eta uste duzu gaurko egunerako eta astebururako eguraldiak ere lagunduko duela? Bueno, freskatu duela, orduan horrek esan nahi du erosoago egon gaitezkela, baina baita ere euriaren arriskoa beti hor gainean daukagu, espero dezagun ezetz. Espero dugu ezetz. Pixkat ere elkarrizketarekin hasteko, aurtengoa komentatzeagatik 20. edizioa da, eta edizio berezia izango da, ezta? Bai, edizio berezia izaten ari da, zen jasi ginen pasaden asteburuan. Programazio aldetik saiatu gara zabalagoa izaten, ekintza gehiago daude, ez bakarrik soilik antzerki emanaldiak, baizik eta tailerrak residentzia bat daukagu ere bai,
hitzaldiak, topaketak, dantza ere bai sartu dugu, aurten bereziki arte eszenikoak pixka bat zabaltzeko asmotan, ez soilik antzerkia, baizik eta beste arte eszenikoak ere. Ahalik eta publiko gehienera ekartzeko azkenean. Bai, hori da, bai. Eta, festivala hor antolatzeko nortzuk aritu zarete lanean? Edozein jaialdi aurrera eramateko jende asko dago tartean eta jende asko atzetik eta urte osoko lana da. Azteko agian ikusgarriena izango da zuzendari artistikoa, Luis Jimenez, bera izan da azkeneko 3 ediziotan zuzendari artistikoa, eta gero kulturrekintza, gure zuzendaritza nagusitik kulturrekintza zerbitzua, hor dauden persona batzuk eta aprobetxatu nahi dute eskerrak emateko lan bikaina egin dutelako zerbitzuko zuzendaria, talburua, teknikariak, administrariak, eta gero beste enpresa batzuk ere kanpokoak eszenatokia montatzen dutenak, elektrikariak, denetariko jendea bakizu, gremio asko ibiltzen dira hor tartean. Eta azkenean, festival mordo bat, handi bat ateratzea ere eskertzekoa da. Bai, lan isila da eta askotan lan izkutua, baina gero emaitza ikusten da eta publikoak jasotzen duena hori da emaitza eta publikoa pozik dagoen bitartean, gu pozik ere bai. Parentesi bat eginez, aurreko edizioari buruz ere hitz egin dezakezu? Osea, nolakoa ikusi zenuen aurreko edizio orokorrean, balorazio positibo atera genezake? Bai, aurreko edizioa amaitu zenean, balorazio bat egin genuen, publiko aldetik oso pozik, hainbat egunetan sarrerarik gabe geratu ginen, orduan horrek esan nahi du publikoak gustora parte hartu zuela jaialdian, beste ekintzetan ere bai, topaketetan eta bar gustora, eta azken finean kalitate mailan eta oso pozik. Esan dugun bezala, aurtengoa 20. edizioa da, urteak daramatzan jaialdi bat da hau, esan genezake bai Nafar mailan edo estatu mailan eta ez dakit igual internazionalki ezaguna den jaialdi bat dela? Nik uste dut baietz. Askotan ateratzen direnean berri batzuk beste estatuko egunkaritan udako festivalak direla eta herri berrikoa beti agertzen da. Agertzen da Olmedo, agertzen da Almagro, agertzen da Merida eta baita ere gu. Eta gure zabalera atzerri aldera ere bai horrek ekarri du bueltan gu ere egotea atzerriko prentsan. Adibidez, aurten Tunezetik ekarri dugu festivalatik ere 2 zuzendari, Portugaletik ere jendea hurbiltzen ari da, Frantziatik ere bai ikusle bezala, bai konbidatu bezala jaialdirako. Aurtengo edizioari bueltatuz, orduan, egun batzuk pasa dira hasi zenetik, baina orokorrean zein motatako ikuskizun eta aktibitateak egon dira egun hauetan? Ba, izan ditu klasikoenak, kaba eszenatokia handian ematen direnak, horiek izaten dira publikoak, nik uste dute gogo handiagorekin espero dutena, izan dira konpainia ezagunenak edo muntai handienak. Baina gero beste espaziotan izan dugu ere bai Nafar konpainien parte hartzea, bai kaban, 2 emanaldi, hasi izan genuen bat eta eren egun beste bat, eta Nafar konpainia profesionalak ere bai, horiek izan dute tarte bat herri berrin eta alde horretatik oso gustora. Gero izan dugu, izaten ari gara erresidentzi bat ere, jaialdia irauten duen bitartean egiten da erresidentzi bat, eta gero egingo da azken aurreko egunean emanaldi bat ikusteko prozedura horren emaitza zein izan den. Tailerrak, hitzaldiak, topaketak, alde horretatik ez da bakarrik antzerki jaialdia, zerbait gehiago da. Antzerkiari buruz hitz egiteagatik, zein motatako oberak edo autoriak landu dira aurtengo edizioan? Aurten Lorca egon da, García Lorca egon da oso presente jaialdian. Gure asmoa izan zen, orain dela 3 urtetik hasi ginenean zuzendaritza artistikoarekin, pixka bat jaialdia eguneratzea. Lehen bazeukan adjetibo bat teatro klasiko deitzen genuen, klasikorik kendu genuen, ikusten genuen edozein antzerkia garaikidea dela. Naiz eta teksto klasikoak izan, gero eszenatokian jartzen duzun muntaia oso egunekoa izan daiteke, ez du zergatik izan behar soineko luzekoak eta banikoak eta beste, baizik eta zuzendari bakoitzak ematen dion ikutu modernoa edo ikutu, gaur egungo ikutua, bai. Eta orokorrean egun hauetan zehar, nolakoa izan da balorazioa ikuslearena?
Orain arte pozik gaude, iaia betetzen ari gara egunero areto handia, areto txikietan ere oso beteak, publiko aldetik beti Herriberriko jaialdiek izan du erantzun on bat. Eta eskertzekoa da, publiko fidela daukagu, baina baita ere jende berria etortzen da. Izan dugu Tafalla kulturgunean 3 egunetan antzerki eskolen topaketa, eta horrek ere bultzada bat suposatu du jaialdirako, elkartu dira Portugaleko eskola ikasleak, Gaztela Leoneko ikasleak eta Nafarroako eskolakoak ere bai. Orduan hor jende gaztea, egun baino gehiago gazte hor baita Fallan bai Herriberrin dantzan gora eta bera emanalditan, beraiek ere beraien lanak eszenatoki gainean jartzen, eta orduan horrek ere ekartzen du publiko berria eta aire freskoa ere bai. Esan dugun bezala, festivala ja martxan dabil, abuztuan Iruan amaituko da, eta abuzturaren 3 arte nolakoa izango da programazioa, zein ikuskizun edo aktibitate programatuta daude? Espazio handian Kaba izeneko espazioan, gaur gauean adibidez Portugaletik datorren konpainia do Txapito izena du, eta Elektra lana aurkeztuko dute, oso garaikidea da, oso, orain dela 2 urte egon ziren eta arrakastatsuak, oso arrakastatsua dira Europa mailan, eta hori izango da gaurko ikuskizun berezia. Asteburuan zehar ere baditugu beste emanaldi batzuk, Alfredo Sanzol, Nafarra, La Valentia obrarekin ere izango dugu, berak ere tailer bat, topaketa bat eman behar du, elkarketa bat. Gero izango dugu, itxoin utzi da zu begiratzen, zen buruz gehien bat, hori Elektra gaur, Sanzol, La Valentiarekin igandean, eta gero baitu El enfermo imaginario datorren astean, Molierrena, badugu beste bat ere Frantziatik etorritako La Comédie de Caen, retrato de Ludmila Nina Simone, ala du izena, eta gero Lorcari buruz hainbat emanaldi, hainbat lan ikusgai. Bereziki ere aipatuko nuke Ultimo Tren a Treblinka, Patxo Telleriarena, oso jendeak espero du ere gustu handiz. Eta gero azkeneko astean Nafar konpainiek ere egingo dute azkeneko pasea eta espero dut ere arrakastatsu izate. Komentatu duzu, Portugaleko talde bat etorriko dela emanaldi batzuk esatera. Aurten gonbidatu bezala etorri dira? Bai, aurtengo herrialde konbidatua izan da Portugal. Orduan Portugaleko arte eszeniko eta zinema eskola izan da konbidatua, eta konpainia profesional bezala, konpainia do Txapito, eta izango dira gaur gauean emanaldi emango dutenak. Eta estatu bat gonbidatzen den lehenaldia da, beste urteetan zehar? Ez, lehen urtean gonbidatu genuen Frantzia, bai. Eta urtero egiten den goza da? Lehen urtean hasi ginen Frantziarekin, aurten Portugal, eta asmoa dugu urtero izatea herrialde edo ez du zergatik izan behar estatua, izan daiteke herrialde txikiagoa, baina aurten Portugal, lehen urtean Frantzia ikusiko dugu datorren urterako. Eta gonbidapuen hauek nola hartzen dute kanpotik? Oso gustora, bai gobernuek, bai konpainia profesionalek ere oso ongi hartu dute. Beraientzat ere beste leiho bat da, beraien lana erakusteko. Eta esan dugun bezala, gelditzen dira egun pare bat oraindik ere amaitzeko, eta ikusleak ere jakin izan. Aste oso bat geratzen da. Aste oso bat, baina egunak pasatzen dira azkenean oso azkar, eta ere jendeak igual ez dago hain erne, esan dugezake sarrerarik gelditzen direla oraindik ere? Oraindik badira, adibidez gaur gaueko ekitaldia iaia oso betea dago, La Valentia, Sanzolena oso betea, baina oraindik sarrera geratzen dira eta eros daitezke bertan Herriberrin gure takilan, Ardo Museoan, hor daukagu bulegoa, edo bestela webgunearen bitartez, baluarte.com webgunearen bitartez. Esan genezako orduan aforoa betetzeko dela? Oraindik badira, baina espero dugu hainbat funtziotan ere erabat beteta izatea, baina oraindik geratzen dira bai. Eta horrekorekin konparatuz, itxi zaitezkete aforo guztia betetzera edo? Beti egiten dugu konparaketa, lehenengo astea amaitzen denean, zeba saldu dugun eta aurten saldu dugu lehen urtean, baina franko gehiago ere. Osorek ere esaten du... Berri hona da, bai. Bai, oso berri hona da. Eta pixkat ere, elkarrizketarian maiera emateagatik, hurrengo urteari begira, nola ikusten duzu hurrengo edizioa? Espero dezagun hurrengo edizioa, gure asmoa beti izaten da pauso bat gehiago ematea, ez?
Aurten izan da 20. urtea eta orduan pizka borobilagoa zen, 20. eta bat, baina ez dugu zergatik listoia jaitsi behar. Espero dezagun pizka gorago, pauso bat gorago ematea, bai. Freskotasuna, berritasunak beti daude hortartean, ezta? Hori da jaialdiaren marka bat, bai. Beste zer komentatu nahi baldin baduzu hori? Animatzeko jendea, antzerkiak askotan nik uste dut ez bakarrik antzerkia, dozein arte eszenikoa, musika, dantza, musika ere bai, arte plastikoak, elikadura bada jendearentzat, ez elikadura fisikoa baizik eta arimakoa, eta nik uste dut momentu bat pasa daitekela herri berrin gure jaialdian eta disfrutatzen antzerkiarekin. Dori, mi esker etortzeagatik eta kontatu diguzun guztiagatik, espero dugu oso ongi ateratzea gaurko eta aurrengo egunetako funtzioak, eta aurrengo urtean ere, berriz ere, arrakasta handia izaten duzuten. Bai, mila esker zui. Eskerrik asko. Arratsaldeon, gaur gure bigarren elkarrizketa daukagu oraingoan, Arrantza Ibarra etorri da gurera, zinemagilea eta etxe honetako kolaboratzailea eta azken asteetako eta datozen estreinaldi buruz hitz egitera dator. Arratsaldeon, Arrantza. Arratsaldeon. Zer moduz? Ondo, pixkate aberazten den freskatzen, ez? Hain bero asko egin duen aste honetan. Ondo etortzen da pixkat errefreskatze, baina justo kasualitatea aste bukaeran, ez? Gertatzen da. Ja, justo. Baina, bueno, horretarako zinera joango gara, euria egiten badu, hobeto zinera joateko, ezta? Bai. Bueno, hasiko gara aste bukaera honetan dauden estreinaldi batzukin, eta lehenengoa, daukagu Liam Neeson, bere papera ematen du aurkitu duela orain, ez? Bere adinarekin, paper bat beti mendekua, ez? Mendekua, bere semea, bere laguna, ez dakize, bueno, mendekua, ez? Orduan, Venganza bajo cero. Nahi baduzu lehen ikusiko dugu trailerra. Hazen ikustera, ber. No soy de dar discursos. Soy un tipo corriente que mantiene en condiciones un trocito del planeta. Pero es un honor ser nombrado Ciudadano del Año. ¿Señor Coxman? Sí. Se trata de su hijo. Cuéntame qué pasó. Se mezcló con un narcotraficante llamado Vikingo. ¿Quién es Vikingo? Voy a matar a esos tíos. ¿En serio? ¿Y cómo vas a matar a alguien? Lo leí en una novela. ¡Socorro! Han desaparecido 3 camellos de Vikingo. Spido, Limbo, Santa, muertos. Un tipo puede desaparecer, pero 3, alguien me quiere muerto. Esto es cosa de Toro Blanco. Tenemos una guerra en nuestro pueblo. Esas cosas no pasan en Kehoe. Ahora sí. Creía que eras un secuestrador. No lo soy siempre. Cuando haces el mismo camino día tras día, es fácil pensar en el que no has tomado. Pero elegí el buen camino y he seguido en él. Nels Coxman, Ciudadano del Año. Bueno, nik ez dakit, baina ikusten baduzu pixkat irudiak Fargo bururatzen zaizu, burura ez Leonard Cohen eta ez, anaiak hori elurra, lasaitasuna eta ez, dauka hori puntua, Fargo puntua, baina bueno, zer gertatzen da hemen, bera da gizon lasai bat, bidean elurrak kentzen dabil beti, eta, bueno, hau pelikula Bretaña handitik dator, ez? Eta orduan, lasaitasun hori bukatzen da, enteratzen denean bere semea hil egin dutela. Bueno, esaten diote, droga suntuetan ero, ez, zerbait egon dela, eta, claro, Laura Dern da beran emaztearena egiten duena, eta beraien artean esaten dute, gure semea, ez, drogatan zebilen, ero zebilen, eta, bueno, azten da hor ikerketan, eta konturatzen da, hil egin, ez, dutela, eta orduan, nahi du
hildutenak, ez? Berak harrapatu eta hil. Da gizon normal bat, baina, klaro, ez da gizon normal bat. Nahiz eta eman gizon normala dela, horrelako momentuetan, zelako gauzak egin alduen, ez? Eta orduan erabiltzen du berak dakien gauzak, ez? Eizan oso ona da, eta kotxearekin elurrak kentzen dauka kamioiak eta gauzak, eta bueno, orduan akzioko pelikula bat da, lasaitasunaz eta hori argazkia esango dugu, Fargo puntua dauka lurra ez, bakarrik elurragatik baizik eta lasaitasuna, beraien pertsonaia, berak egiten duena bai, gizon lasai bat da, baina zelan aldatzen den, ez? Eta orduan, akzioko pelikulak Liam Neeson niri gustatzen zait bera aktorea. Oso da? Bai, gustatzen zait. Eta, bueno, ikustea hor akzioan, bai, ez? Nahiz eta auki bere urteak, ondo iristen zait. Sinesgarritasuna dauka, ez? Ez da izan behar beti direnak honek erazten direnak burrukan en plan, kung fu egiten, nik ez dakit, kreston efekto, ez? Arraroekin. Bueno, akzio lasaia dauka, baina akzio kaineroa bai, ez? Claro, droga asuntuetan hor sartzen da, hor dago mafioso bat oso garriskutsua, eta hor munduan sartzea, eta bueno, ez? Jendeak Liam Neeson jarraitzen duenak, asko sonako dio, batez ere azkenengoko filmak egin dituenak, ez? Nahiko antzekoak guztiak. Nahiko antzekoak dira, ez? Baina, hemen kasuan ez da bera esango dugu FBI-koa, ez dakiz zer, dauka, profesio normal bat, ez? Eta bueno, bentsat, hemen akziori gustatzen zaiona eta Liam Neeson hor dauka aukera, Gero, hemendik pasatuko gara beste estraño batera, niri estraño honek erakartzen dago asko, ze beldurrezko filmak ondo eginda daudenean, hori puntu daukate pixka bat, ez? Gustatzen zaizuna eta beldurra, ez? Eta tentzio bat, Midsommar, pelikula daukagu, zuzendaria Ari Aster, Hereditari egin zuen, harinago eta kriston arrakasta ez izan zuen, eta normalean, zuk beldurrezko pelikula bat beti pentsatzen duzu iluna, ez? Eta gerizpe asko, eta ez? Dana gauean, eta horrelakoaz. Hau dana da kontrakoa. Eguzkitan, Suediara joaten dira, neska bat, bere gurasoak eta hil dira, eta pixka bat enteratzen da Suedian 80 urtero egiten dela jaialdi bat ditzen dena Midsommar, udari etorrera emateko, eta claro, dana argia, eguzkia, baina hor dauden erlijioaren esplorazioa eta pertsona bakoitzen esplorazioa ekintza oso astoragarriak hasten dira egiten, oso arraroa, nire duzu guazen ikustera trailerra. Te dije que quería ir a ese festival en Suecia. No, dijiste que estaría guay ir. Ya, pero ha surgido la oportunidad y he decidido ir. Oye, no me importa que vayas, pero me gustaría que me lo hubieras dicho, nada más. Es un festival alucinante, con ceremonias especiales y trajes típicos. Será divertido. Increíble. Bienvenidos y feliz Midsommar. ¡Skål! ¿Cuánto tiempo lleváis saliendo? Poco más de 3 años y medio. 4 años. ¿En serio? Sí. ¿Qué te parece? Es como de otro mundo. Mañana es el gran día. ¿Y da miedo? ¿Qué es? Tiene propiedades especiales. ¿Qué me está pasando? Solo tenemos que adaptarnos. No quiero adaptarme, quiero irme. De eso nada. ¿Qué es lo que pasa? No sé por qué nos invitasteis. Por eso te sientes culpable, porque lo sabes. Se celebra una vez cada 90 años. Me hacía mucha ilusión que vinieras. Ikusten duzun bezala da, pixka bat, ematen du, tentzio. Zer da, beldurrezko pelikula bat oso ezberdina, oso ezberdina ez gaude ohituta horrelako punto argitasunarekin, eta ez esaten duzu zer da, sekta bat, ero zer egingo dut, ero ze pasatuko da, ero ez, eta
dana zuriak eta gero gorri puntuak daukate, ez, bai, eta kolore asko, lorak asko, eta da, alderantzizko estetika bat, ez, alderantzizko estetika bat ohituta gaudena bentsat, eta Ari Aster, zuzendaria hau nik uste dut beldurrezko filmetan ondo doalaz, gauza originalak dago egiten, gauza originalak, eginda dago egunez beldurrezkoa, baina gitxi, oso gitxi. Normalean beti izaten dira, beti gauean, betiko, ez? Eta batez ere gai pixka bat betikoak izaten dira. Hau, irizten zait originala, irazten zait. Osea, nik uste dut hau ikusteko puntua gero, gaia bebai, sartzen gara jende oso erlijio puntuan, esplorazio puntuan erlijioaren espiritualitatean eta zelako ekintza ezberdinak eta arraroak eta tetrikoak egiten duten, ez? Hor sartzen gara. Osea, originala da. Hau entzat, beldurra nahi baduzu pasa, bertara, ez? Eta orain pasatuko gara beste pelikula batera, hasiera batean, esaten duzu, betiko pelikula da, estatu batuetan dator, superempoionaz deitzen da, ez? Eta esaten duzu, honek institutuko filmak, betikoak, klitxeak, ez? Prejuizioak daukagu danok eginda, eta etiketa bardinean sartzen duzu, eta esaten duzu, hau betikoa da. Baina hemen aurkitzen gara Olivia Wilde zuzendaria lehenengoko pelikula egiten du filme honekin, eta apurtu egiten du klitxe asko. Doa, betiko esaten dugun, betiko filme batera, baina eske hain klitxeak apurtzen dituen protagonista biakin, esaten duten gauzakin, da txisporroteantea, ez esango dugu. Guazen ikustera lehen trailerra, ikusteko zergatik gauden hitz egiten. Buenos días, ganadora. Respira hondo. Visualiza la montaña de tu éxito y observa desde ahí a todos los que alguna vez han dudado de ti. Que jodan a esos pringaos, que les den como si no hubiera un puto mañana. ¡Hola! ¡La leche! ¿Vamos a clase o...? No. What's 2 + 2? Joder, último día de instituto. ¿Me estás vacilando, Samantha? Habla con ella. Tiene una sonrisa preciosa. Amy, ¿sabes cuántas chicas irán detrás de tu vagina el año que viene? Cada vez que vaya a verte, estarás haciendo la tijera. Tía, eso no mola nada. No puedes descartarlo hasta haberlo probado, ¿vale? ¡Au! Es el último día. Os habéis graduado. Necesito que revisemos el presupuesto. ¿No podéis graduaros y piraros a la uni sin más? Insistiremos. No os oigo. Aseguro. Cristal insonorizado. Hoy vamos a ir a una fiesta. ¿Qué? Nadie sabe que somos divertidas. No hemos ido a fiestas porque queríamos centrarnos en los estudios y entrar en buenas universidades. Y ha funcionado. Pero los irresponsables que sí que han ido a fiestas también han entrado en ellas. Se me dan que te cagas las pajas, pero también saqué un sobresaliente en selectividad. No hemos hecho nada, no hemos violado ninguna norma. Menciona a una persona cuya vida haya sido mejor por saltarse alguna norma. Picasso. Eran normas del arte. Rosa Parks. Dime otra. Susan B. Anthony. Joder, maldito sea. ¿Desinfectante de manos? ¿Listo? ¿Cacao? ¿Listo? Gas pimienta. Oye, es muy importante que lo guardes con... ¡Oh! ¡Se ha salido! ¡No te toques los ojos! Esta será vuestra noche. ¡Sí! ¿Qué coño es esto? ¡Nosotros hacemos las preguntas! ¡Ay, mi madre! Oiga, ¿todo esto por una escopeta? Es broma. No tengo ninguna. No digas que es una cita. Es gracioso que piensen que nos liamos. Lo que tenéis vosotras es especial. Vamos a demostrarnos lo mucho que nos importamos la una a la otra. Solo vamos a probar algunas cremitas. No necesito detalles. Bueno, hemen bi nerabe graduatzen dira, oso argiak dira, kriston notak atera dute, oso argiak dira, bi nerd dira, ez? Oso argiak eta hitz egiten dute, ez gaude ohituta horrelako neskabi, horrelako argiak izaten eta horrelako kultura ukitzen eta ez, horrelako arinak izaten, ez, hitz egiten. Ez daukate irudia betiko neska bi epintzen dutenak horrelako filmetan, ez? Dira bat potoloago, beste argalago,
batek dauka beren identitate sexuala oso definituta, ez gaudena ohituta horrelako adinean eta batez beraien elkarrizketak eta beraien oso freskoa iruditzen zait. Oso zaila da horrelako elkarrizketa freskoak egitea eta arinak eta pixka bat apurtzea, ez? Jendea harritu egingo da nik uste dut pelikula honekin pentsatzen duzulako dela betikoa, ez? Baina konturatzen zara ez daukala zerikusirik, ez? Beraiek egon dira ikasita konturatzen dira ez dutela ospatu ezebez, ez dutela ez egin, eta orduan gau baten nahi dute egin, laburtean ez duten egin, ez? Eta orduan sartzen dira kastan nazte borrazte guztietan, eta bueno, gaia da betikoa, baina bestera batera eraman da. Oso ondo iristen zait horrelako gauzak egitea eta pixka bat jendeari harritzea, ez? Eta hueltak ematea daukagunari, ez? Askotan esaten duzu, institutuko pelikulak zenbat daude. Eta danak dira, gutxi gora bera, antzekoa, mutilanak, neskanak, ez dakize, badakize, ez? Betikoak dira. Baina elkarrizketa gidoia hor oso garrantzitsua da izatea freskoa, eta hemen kasuan ikuste dut Olivia Wildek lortu duela. Eta orain pasatuko gara, astebukaeran estreinatu den pelikula bat alemanitik etorri da, 303 deitzen da. Iristen zait hau pelikula jendeak aukera badauka ikusteko, derrigorraz ikusi behar duela, ja, dalako road movie bat da, baina intimoa, oso romantikoa, punto polita dauka, argazki kristona, motela, xumea, baina oso ondo eginda. Da neska bat alemanitik doa, ikasle bat da, biologiako ikasle bat da, haurdun konturatzen da dagoela, bere mutila dago Portugalen, eta bere autokorabana 303 hartzen du Portugalera joateko. Hor autostop egiten dago beste ikasle bat, dagoena zientziaz politikaz egiten, eta Espainiara doa bere aita ezagutzera, bere aita biologikoa ezagutzera, ez? Eta orduan, biak road movie bataz lan doazen alemanitik, ez? Portugalera eta bestea Espainiara, da bien arteko harremana apurka, baina goazen ikustera trailerra ikusteko pixka bat estetika eta dana, goazen. Würdest du mich ein Stückchen mitnehmen? Ja, kein Problem. Jule. Ja. Wohin fährst du eigentlich? Nach Portugal. Ich besuche meinen Freund. Ah? Nächste Haltestelle. Hallo! Guck mal, gleich sind wir in Frankreich. Tschüss, Belgien! Bonjour la France! Frage, was uns als Menschheit insgesamt weiterbringt. Konkurrenz oder Kooperation? Konkurrenz? Kooperation? Ich meine, warum hätte ich dich sonst mitgenommen? Was? Monogamie ist kulturell programmiertes Unglück. Ja. Einzelungsstrategie des Kapitalismus. Also dabei entspricht es überhaupt nicht der Natur des Menschen, allein zu sein. Null. Der Mensch, der schüttet Stresshormone aus, wenn er alleine ist. Schon nach ein paar Minuten. Was war das? Zärtliche Berührung. Killt Stresshormone. Was ist eigentlich bei dir? Hast du eine Freundin? Nee, gerade nicht. Nee. Vielleicht willst du nicht, dass dir jemand nahe kommt, also wirklich nahe kommt. Julia, jetzt mach mal einen Punkt, ey. Das ist doch vollkommener Blödsinn. Ehrlich gesagt habe ich das auch, glaube ich. Dieses Näheproblem. Verlieben, das tue ich mich ja nicht hier, sondern hier. Und hier. Every time I look at you, I slowly drift away. Your eyes are shut and so you seem to see the inner me. Los, komm! We move like magnets. Kennst du dieses Gefühl, wenn du bei ihr bist und es ist genau richtig da, wo du gerade bist? We move like magnets. Dieses Gefühl, angekommen zu sein. Also daran merke ich immer, wenn ich verliebt bin.
Bueno, horrelako pelikulak minimalistak oso gitxi egiten dira, oso ondo egin da, eta nire road movieak asko gustatzen zait. Desberdinak dira. Bai. Eta hemen kasuan, gainera, ondo eraman da, ez dakit, Hans Weingander ez daukat kontrolatuta hau zuzendaria, baina iristen zait oso pelikula ez polita, eta nik uste dut asko hitz egingo dela beragatik, oso argazki ona dauka, dana oso ondo zainduta dago, eta honek pelikulak ematen dutenak errezak direla, ez? Baina ez dira errezak egiteko. Oso gai profundo dazkate ezken. Bai, gainera bien artean zelako kimika daukaten, ez? Nerabe biak oso kimika handia daukate, eta bueno, iristen zait, estreinoaldi politak daudela, azte bukarenetan. Eta orain, ja magazina bukatzen da, eta udan, ze pelikula dauden, ze askotan esaten duzu, udan zinera joan alda, bai, eta ganteze umeak oporretan daude, eta nahi dute zinera joan, eta familiak esaten dute, ze pelikula egongo dira. Udan, eukiko dugu bigarrena maskota zena, lehenengo ikusi dutenak, aldute berriro ikusi, bigarrena, ez dutenak ikusi lehenengoa, deskubritu maskotaz bi, Claro, maskotak zer egiten dute beraien intimitatean, bere emozioak badakigu zelakoak diren, eska bada hori puntua oso originala, barre egiteko, ondo pasatzeko, niri gustatzen zait gidoilariak zelako gauzak sartzen duten nagusientzat be bai, hor umeak barre egiten duten bitartean gauza batzukin, nagusiak beste batzukin, barre egiteko. Goazen ikustera trailerra, ikusiko duzu zelago divertigarria. Llevas unos días súper estresado, pero el veterinario te ayudará. Su especialidad son los trastornos de conducta. Pero yo no tengo ningún trastorno de conducta. Ya no, ni yo. Es mi jefa la que desvaría. Le traigo un pájaro muerto y lo tira. Nada de lo que hago es suficiente para ti, madre. Venga a correr, venga a correr, venga a correr, venga a correr. Y no avanzo. Nada. ¡Nada! Hay alguien en mi lavabo. ¡Chicos, aquí hay chuches! ¡Mel! ¿Alguien conoce al Capitán Pompón? Ya empezamos. ¡A volar! ¡Oh! ¡Es mi héroe! ¿Eso es normal? No, para nada, no. Oh, no, aquí no, cielo. ¡El bebé abandona el nido! No, está en casa conmigo a salvo. Max, Liam se ha ido. ¿Qué? ¿El paquete ha salido de la casa? ¿Alguien lo tiene a la vista? No lo veo. ¡Atención! ¡Aquí el Capitán Pompón! ¡Necesitamos refuerzos! ¡Niños, al cinturón! El primer paso para no tener miedo ¡Ay, me pilla! es actuar como si no lo tuvieras. ¡Oh! ¡Solo es el macaco este! ¡No mola! Hor daude maskotak, denetarik daude, untxia agertzen da untxi bat superheroia bezala, oso celebrea bai. Beraien sekretuak, beraien eskutuko gauzak, deskubrituko dugu, famili guztia joateko eta nagusia joateko bai bakarrik, zergatik ez, ni joaten naiz, ondo nahi baduzu pasa eta divertigarria zerbait nahi baduzu ikusi, horrelako pelikulak bai ondo tortzen dira, maskotaz bi. Eta familia guztia joateko jarraituta,
badakizu zein dan Dora la Exploradora. Jende askorrek ezagutzen du, esaten duzu Dora la Exploradora, umeak ikasteko eta oso ondo etortzen da, horregatik bai pelikula bat egin dute. Bai, da. Ez neska txiki batekin, nerabe batekin, ez dakit nahi duten Tomb Raider puntua eman, pixka bat errezagoa igual bai da, ez? Zen eskatxo txiki batekin, segun ze gauza egiteko zailagoa da, ez? Orduan, Dora y la ciudad perdida egin dute, da abenturazko pelikula bat, ondo pasatzeko, trailerra batzuk ikusi dutenak, Dora zale handiak direnak zaten dute, eta non dago mapak hitz egiten du, eta mochilak hitz egiten du, ez? Eta pixka bat famili guztintzako eta nagusientzako bai, nerabeentzako bai, ez dute sartu marrazkiak umeenak esaten da bezala ez dana berdin, ez dute sartu. Igual zen ikustera trailera pixka bat ikusteko, Tú conoces la jungla. Forma parte de ti. Pero explorar no es un juego. Y si no miras antes de saltar... ¡Estoy bien, botas! Esto es algo muy gordo, Dora. Una ciudad ancestral hecha de oro. Arapata. Y tu madre y yo la encontraremos. ¿Y yo? Lo siento, cielo, pero tú no vas. ¿Qué? Estar en una ciudad con niños de tu edad como Diego podría ayudarte. Y te invitarán a esas fiestas que llaman raves, que suenan como así. ¡Dale caña! Ten cuidado, eso queríamos decirte. ¡Primo Diego! Tienes más energía de lo que recordaba. Dora, es el instituto, no llames la atención. Solo sé tú misma. ¡Ay! ¡Oiga! Tú tranqui, Dora. ¿Pero qué es esto? Oh. ¿De dónde dices que vienes? De la jungla. La lista de la gincana. Poneos por grupos de 4. Hola, Dora. ¡Soltadme! ¡Escondeos! Ayúdanos a encontrar a tus padres y la ciudad perdida. ¿Dónde estamos? Yo solo veo jungla. Veo a 3 malos, armados. Mira tú, Dora ha traído un cuchillito a la expedición. Venid conmigo si queréis vivir. Trabajo con tus padres. Estáis todos en peligro. Moriremos aquí fuera. Bueno, tampoco es para tanto. ¡Ay! ¡Ah, ah, ah! ¡Quitádmelo! ¡Quitádmelo! ¡Botas! ¿Cómo no? También conoce a ese mono. ¡Ahora o nunca! Tengo que seguir, pase lo que pase. Es tan guay. Creo que estamos a salvo. ¡Olvídalo! ¡No estamos a salvo! ¡No estamos a salvo! Ikusten duzun bezala, neska bada, nerabe bada, ez da neska txikia, ez? Eba Longoria bere amana egiten du. Eta Doran agertzen da, trailerak ez da agertzen, baina agertzen da azeriarena egiten duena, beti gauzak desagertzen zaio Dorari, zerbait deskubritzera doanean, edo zerbait egiten duena, azeri bat dago, xisperditzen dena, ez da hartzen duena. Hori azeria, Benicio del Toro kepineko du ahotsa, eta hor egongo da, sorpresa. Ez dugu ikusten hor non dagoen, baina hor egongo da, tximinoa bai dago, botas, ez dauka botak, jendeak esaten du ez dauka botak, baina hor dago, tximinoa bere lagun handiena dela. Baina bere arazoa, esploratzera doa, bere gurasoak daude galduta, baituta daude eta aurkitu egin behar du. Baina bere arazo handiena da institutoa bai, institutoara doa eta bera ez da neska arrunta, pixka bat motxilan dauka, ez da netarik eta da oso abentura zalea eta sartzen dako zen abenturan zibilizazio galdu bat aurkitzeko eta abenturazkoak honek Indiana Jones, Tomb Raider eta horrelako bat, baina Dorarekin zango dugu, ez?
ez dute beste mapak eta motxilak, baina Dora hor daukagu, familiak, umeekin eta Dora gustatzen zaienak, ez? Esango dute, baina guazen Dora guztia, eta beste batzuk ez dutenak ezagutzen, ondo pasatzeko. Eta amendi joango gara, aldatzen dugu familia eta umeana, eta joango gara pixka bat Quentin Tarantinon estreinaldira. Bai. Érase una vez en Hollywood, ez? Quentin Tarantino, hemen kriston aktoreak dauka. Noski baietz. Beti gustatzen zaio, inguratzea aktore honekin, Leonardo DiCaprio, Brad Pitt, Margot Robbie, dauka Al Pacino de bai, Kurt Russell, Tim Roth, han beste aktore daude ezagunak, ez? Eta berak nahi du pixka bat omenaldia egin 60. hamarkadako urrezko garai horretara, Hollywoodeko urrezko garai horretara, ez? Eta orduan, Roman Polanski eta Sharon Taten hori hilketa pasatu zena, hor bai ikusten da zerbait, Margot Robbik egiten du Sharon Tatena, ez? Eta Leonardo DiCaprio da aktore bat, pixka bat jazidena pelikula gutxiago egiten, eta Brad Pitt egiten du bere doblearena, ez? Bera akzioak eta egin behar duenean, zeinek esango luke Brad Pitt dela bere doblea, ez? Hemen hori grazia puntua dauka, ez? Brad Pittek egiten du bere doblearena, eta lagunak dira kriston lagunak, baina dira, bere doblea da, baina beti daude alda batera, eta orduan, bere hausokoa da Sharon Tate, eta da hor ikusten da pixka bat, bertako giroa, jende asko izan duten, non dago violentzia, ez? Tarantinok beti pintzen du. Esan dugun hor puntuan dago, ez? Zin dugu kontau, guazen ikustera trailerra. Ahí estoy, ahí estoy. Soy Rick Dalton. Es un placer, señor Schwartz. Llámame Marvin. Chócala. ¿Es tu hijo? Es mi doble, Cliff Booth. Anoche vimos 2 películas de Rick Dalton en sesión doble. ¡Qué tiroteos! Adoro esas historias con tantos muertos. Muchos muertos. ¡Alguien ha pedido chucrut frito! ¡Quemaos, nazis hijos de puta! ¿Eres actor? No, especialista. Sigues con Rick, ¿eh? Aquí sigo. Puedes hacerle lo que te dé la gana. Te he contratado para una película, Rick, no para una serie de vaqueros. Vales mucho más. Texto. ¡Corten! ¿Cómo puedes hacer el ridículo de esa forma delante de todo el mundo? ¡Joder! Vale, ¿qué pasa, compañero? Mira, es oficial, chico. Soy una vieja gloria. Aquí me tienes hundido en la miseria. ¿Y a quiénes tengo de vecinos? Soy Sharon Tate. Actúo en la película. ¿Sales ahí? Esa soy yo, la señorita Carlson, la patosa. Le vas a molar a Charlie. En esta ciudad, todo puede cambiar, tal que así. Eres el puto Rick Dalton. No lo olvides. Bueno, 1979, ez? Los Angelesen, zelan Leonardo DiCaprio egiten du aktore batena, ez du lortzen paperak, eta, bueno, pixka bat, bere frustrazioa zelan doan, ez? Edo ze paper egiten zelan ezten den, ze dago goi-goian, eta pixka bat hori erretratatzen du, ez? Ez du horrelako kritika onak, Tarantino filma azken urrena esaten du izango dela,
Badazpada zaten du azken urrena beste batez, egiteko ikusiko dugu hori. Ikusiko dugu. 10 film egin ditu eta 9. da hau. Aber egia dan, ero ez? Ikusiko dugu 10ean gelitzen den, gero, ez? Nahi duen egoik. Baina, bueno, hau 9. da eta jendea pizkalka giltu da bat hotza bezala filme honekin. Baina, bueno, Hollywoodeko mundua gustatzen zaiona eta bai, ondo etortzen dira horrelako pelikula ikusteko, aktore honekin, Tarantino zaleak direnak bai, pixka bat, ez, bere elkarrizketak, bere ironia, bere puntoa, violentzia bai ziur daukala, naiz eta ez euki beste batzutan bezala, baina, bueno. Baina, beste modu batetara landu du. Beste modu batetara, hori da. Orduan, bueno, daukagu hemen Tarantinona, helduko da, abuztuan. Bai, espero dugu. Eta pasatuko gara orain, La Casa de Verano estreinaldira, Frantzitik dator, eta zuzendaria da Valeria Bruni, aktorea bebai, Carla Bruni naizta, orain dela gutxi pasan urtean, beste orain dela 2, irabazi zuen César, Las locas, las vidas locas, egin zuena, da oso aktriz komika, eginda dauka pelikula, zuzenduta dauka pelikula, eta orain bere bizitzarekin edo pizka bat pentsatuta egin du hau pelikula, ez? Costa Azulen, etxe bat daukate familia guztia batzen direna, berak nahi du gainditu bere gizonak eskatu diola banatzeko, eta triste dago, eta bere alabarekin joaten da etxe horretara, familia guztia batzen da, eta bakoitzaren miseria, gauzak, bere ama eta bere alaba benetan direna bebai hor daude, ez? Pelikulan, zaten dute oso pixka bat autobiografiko puntua daukala. Bera joaten da horra etxera idaztera, pelikula bat egiteko, eta bitartean dauden kriston nazteak, ez? Beraien artean, eta claro, berak nahi du idatzi, pelikula nahi du idatzi, beraiei gertatzen zaien gauza bat, pertsona bat bere anaia galdu dutela, ez? Eta bizitza realen bebai bere anaia hil egin da, ez? Eta orduan daude hori denbora guztien zaude petzaten, Valeria Bruni da, bera da, ero ez da, ero egia da, ero ez da, zaude denbora guztien pentsatzen, ze jende askorek bakarrik ezagutzen du Carla Brunin aizta delako, ez? Bueno, zine zaleak direnak ezagutzen dute pelikula asko egin duelako, ez? Baina bai dauka hor, ez, puntua bizitzako bere ama dago, bere alaba dago, benetan, anaia hil zaio bebai, eta hor pelikulan bebai, famili guztiak ez duten nahi hitz egin horri buruz, ez dute gainditu, eta berak idatzi nahi du egin pelikula bat horri buruz, eta orduan naztatuta dago pixka bat, errealitatea, fikzioa, nazte borraztea dago horrez. Igual zin ikustera nahi baduzu trailerra. Tantos años de mi vida, de mi única vida, para luego dejarme así sin ninguna, sin tampoco tener el tiempo de... Oigan, el tren va a salir. Es un buen hombre, es honrado, yo al contrario voy de culo, por eso... ¡Suéltame! ¿Qué coño dices? ¡Me estás avergonzando! La comida está lista. Muy amables por haber contratado a François. Espero que más pronto que tarde su contrato temporal pase a ser indefinido. Y no ha acabado. Hacía falta que alguien te lo dijera. Sí, Luca, ¿cuándo llega? Ya vendrá, llega este fin de semana. ¿Cuándo llega tu papi? No creo que venga. Tiene una novia nueva. Por esa parte tiene la lavandería. Parece que venimos al paraíso y es el infierno. Yo tenía un profesor de piano que me solía hacer tocar con la mano izquierda. Porque con la derecha tenías que masturbarlo. Sí, vale, ya lo sabemos. ¿No tenías trabajo? ¿Le molesta que compartamos piscina? ¿Es de izquierdas? Yo soy el esclavo de Jean y fui el amante de su mujer. Este hombre solo dice mentiras. No, nunca ha sido mi amante. Muy bien. ¿Qué hace cosquillas? Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros. Mañana hay reunión para hablar de los días festivos y las horas extra principalmente. Todo él. Aquí cada uno va a lo suyo. Nadie ve a nadie. Me gustaría cambiar de vida. Estoy hasta los cojones. Como eres de izquierdas, ocultas tu lado personal. ¡Toma, cerdo! Es ella. La chica que he conocido. Pero es una broma. Bueno, niri Valeria Bruniak
aktorea asko gustatzen zait, eta horrelako puntu, bera Italiatik da, tor, baina Frantzin eginda dago pelikula, ze Frantzin bizi da, ez? Orduan, dauka hori naztea, frantzesa, italiano. Italiar puntua ikusten da, batez ere, zoro puntua eta pasio puntua, ez? Batez igarten da. Bueno, daukagu hau, eta, nik amaitzeko, udan, pelikula gehiago daude, baina nik honek hartu ditut, zer bezala ginen denpora gehiago, eta nik nahi dut esan, 30 urte egingo du Los Goonies filmak, ni Los Goonies zalea naiz, kristona, Richard Donner zuzendariak, eta lehenengoko bidar ikusi nuenean nik Los Goonies, oso txikia ginean, eta ikusi nuenean esan nuen, ostreslako polita, eta gero denpora pasa eta berriro ikusi, eta berriro nire lehenengoko filma zuzendu nuenean zigortzaileak umentzako zen, eta pixka bat akzioa eta abentura bai zeukan, eta Los Goonies beti neukan buruan, ez nuen nahi egin Los Goonies bat, baina gustatzen zitzaidan horrek taldeak umeak batzen direnak, eta mapa del tesoro, eta horrelako gauza bat, horrelako filme bat egitea iristen zaitu oso polita, eta Los Goonies egiko dugu aukera ikusteko abuztuan, 16an, morean uste dute piniko dutela, pantailan dian nik ez dut ikusi, inoiz bez, ni telebistan ikusi dut, orduan, jendeak nahi duena Los Goonies ikusi pantailan dian, aukera egiko du, eta jende asko egongo da ez duena ezagutzen, gaztetxoak eta ziur, eta aukera egiko dute ezagutzeko, Los Gooniesen egongo da Sean Astin, Señor de los Anillosen nagusiago dagoena, Josh Brolin, Corey Feldman, eta, hor egiko dugu aukera, ikusteko, nahi baduzu guazen ikustera trailerra, jendeak ez duenak ezagutzen, ikusteko, eta ezagutzen duenak, gogoa emateko, joateko, guazen ikustera bat. Pues ahí es donde vamos a vivir cuando nos echen de casa mañana. No habléis de eso, no va a pasar nunca. Mi padre lo arreglará. No puedo creerme que tengas un sitio tan cojonudo como este en tu casa. ¿Qué es esto? ¡He encontrado un mapa! Willy el Tuerto. Sí, fue el pirata más famoso de su tiempo. ¡Oh, qué susto! ¡Lo tengo! De fondo de sótano nada. Vámonos ahora mismo. Vení, Bran, es la única salida.
más increíble que he visto jamás. Asco de niños. Bueno, baziriti zaizu, udarako bebai, badago, ez? Badago, bai. Badago aukera, ezta? Aukera desente, bai. Ez bakarrik pizinara eta hondartzara joateko baizik eta bebai, zinera joateko bebai badago aukera, ezta? Bai, nik alduan guztietan joaten ez lagunekin zinemara, baina, bueno. Claro, aldan guztietan hori da. Aldan guztietan hori da. Hori da. Orain gainetipe, bueno, merkeagoa danean, ero ez dakize, ero, bueno, bai, asteazkenetan, astelenetan, gero batzutan egiten dute joaten zarenean ematen dizute beste papel bat berriro joateko merkeago, eta bueno. Baina zein iruditzen zaizu horrela interesgarriena? Ni Tarantinoren azken filmia ikusi nahi dute. Zuzara fan Tarantinoren, orduan joango zara. Bai. Ez dakit egun berean edo, baina noste horretan zehar saiatuko naiz bakarrik edo lagunekin joaten zeren... Bai. Zinera joateko gainetin askotan esaten duzu, espada apuntatzen ninoa eta listo. Zan zaude bakarrik zu entzuten dana eta listo. Ondo dago bai. Ni askotan joaten naiz bakarrik, izten zait, borrela, zu zaudela, inoke ez dizu interrumpitzen eta bakarrik zaude bai entzuten. Lagunekin bai ondo dago komentatzeko gauzak, biak daukate, beraien gauza. Orduan uda ona, eukitzen dugun, eta egongo gara, berriro. Hau izan da guztia gaurkoz, mila esker horregoteagatik, asteburua dator eta segurazki zuek enbat festetara, herriko festetara bilatzea intentzioa daukazote. Guk ikusiko dugu, baina momentuz hurrengo astean jarraituko dugu. Mila esker eta hurrengo astear arte. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.